Era, alik eta lehenik eta behin Kardenas ingenieroa konbidatu gaituelako bere ohorezko guardia egitera bere aitaren monumentoan. Lázaro Cárdenas presidentearen ohorezko guardian egon gera bere familiarekin, hori ohore izugarri bada. Oda ez da jende asko alakoetan parte hartzen duna, eta ni personalki konbidatu nau hori egitera. Zentzu horretan, ohore handi bada, zergaitik. Bere garaian Lázaro Cárdenasek gauza izugarri bat egin zuelako, eta izan zuen Mexikoko petroleoa, Mexiko herriaren esku uztea, nazionalizatu egin zuen petroleoa, eta bigarrenik, Lázaro Cárdenas zein da, bada presidente bat, bere herria ireki ziona euskal milaka abertzalei, gerra zibiletik iesian zeudenak, baita errepublikarzale espainoli ere bai, eta hemen euskaldunak posible izan genuen eskubideak errespetatuta, edukita, gure bizitza berrantolatzea. Bestea beste nire familia. Eta beraz niretzat eskerrona besterik ez dakat esateko bizentzutan. Alde batetik, Lázaro Cárdenas bete ere izango da euskaldunentzat bere herria ireki ziona euskaldunei iesian zeudenean Espainiar fascismotik, eta ikuspegi aurrerako edo ezkertiar batetik Lázaro Cárdenas izan zen pertsona bat oso aktualidadean dagoen eztabaida bat mahai gainean jarri zuen, eta esan errekurso naturalak herriarentzat dira eta ez olite eta oligarkientzat.